irisgarritasun analitikan gauza asko egin beharra dira. Batetikan errepatu zenbat lur tramo dauden ondatuta, horien nolabait berreskuratu edo konpondu, eta gero bestetik kontrolatu iristekorra diren lekuak erortzeko aukera dagoelako. Gero bestetik daude espaloi batzuk daudela altura desberdinekin. Orduan, norbaite jote baldin bada gurpilalkian batean, oso deseroso da berarentzat ibiltzea gora eta bera nolabait mugitu ezinik. Gero bestetik ikusten dut bidegorritan lehengo bidegorri zaharrak eta berriak alde handia daude. Adibidez, bidegorri lehengoak izandakoak dakate inklinazio zea desberdina. Orduan, zerbait balin bakazu belaman bat gaskio zerbait, oso deserosoa da hortikan ibiltzea. Nik momentun, ez dakit ez, zorionez, gazte eta mugikortasunagatik arazoik gabe ikusten naiz, baina seguru badiala, naiz eta konstiente ez izan. Mugikortasun arazoak eukitu, dazkan jendiak arazoak eukilitzazkela. Nik bai, diferentziatzea dela herria ez, herri zaharra esango genduke, eta herri berria, etxe berri gindituen auzoi, bai daola aldea, evoluzio bat indala, irisgarritasuna aldetikan, da lan asko indala horrekin, gure, ni esango ez, kulturetxe ingurun bizi naiz bain, eta bai ikusten dela dena oso prestatuta eta oso eroso daola mugikortasun arazoa dakaten batentzako. Nire iruipena da, ez dakit asko gehiagi zer jakin gabe.